Ariketa hau ebasteko, ikusten dugunez eskatzen digute, kalkulatzeko laugarren periodoan, laugarren taldean dagoen elementuaren zenbaki atomikoa. Modurik errazena kalkulatzeko joango da, gure taula periodikoan zenbaki atomikoak banan-banan joan jartzen, bale? Fijatzen baldin bazarete, azkenean hau guztia ordenean dago jarrita, azkenean horrela idatziko genuke, hemen 1, 2, gero 3, 4, 5, 6, 7, eta horrela jarraitu aldu, baina horren aspergarria izateko gu badakigu lehenengo periodoan bakarrik bi elementu agertzen direla, beraz, zenbaki atomikoa 2 arte helduko da. Bigarren periodoan badakigu 8 egongo dela, beraz, gehi 8 idatziko dugu hemen, albo baten idatziko dugu gehi 8, eta 2 gehi 8 10 izango da. Hurrengoan baita ere 8 ikusten dugunez, hemen baita ere beste 8 ditugu. Beraz, berriz ere gehi 8 idatziko genuke hemen, eta berez hemen 18 arte helduko genuke. Laugarren periodoan, dakizuenez, izango genituzke, ja baita ere D agertuko zen, D orbitala, hemen daukagu S orbitala, D orbitala, hemen P orbitala, beraz, gehi 18 elektroi sartzen direlako periodo honetan. Beraz, 18 gehi 18, 36. Eta printzipioz honekin nahikoa izango genuken, zergaitik behitu. Orain, joango gara, bilatzen zein den bakoitza eskatzen digutena. Adibidez, lehenik eta behin. Honetan esaten digute, laugarren periodoa hau izango da, eta laugarren taldea hau. Beraz, kolerestatuko dugu, hau izango da, aurkitu nahi duguna. Besteak, kasu honetan, begiratzen dugu zein den justo hori baina txikiagoa den aurrenekoa, beraz, hemen daukagu 10, 18, bale? 18 hemen jarraitzen du, beraz, hau izango zen 19, hemen izango genuke 19, 20, 21, eta 22. Beraz, lehenengo galdean erantzuna izango zen Z berdin 22. Eta ikusten duzuenez, hau egiteko erabili dugun bakarra izan da, joan banan kontatzen eta erabili taula periodikoa zenbaki atomikoekin ordenatuta dagoela. Beste biak egiteko, ikusten baldin badugu, hemen bosgarren periodoa hau izango zen, hirugarren taldea hau izango zen, hau izango zen bilatu beharko genukena. Eta modu berdina, begiratzen dugu zeinan justo gas geldoen zutabe honetan daukagun ezergaitik oso erraz egiten ditugulako kalkulak. 36 pasatzen garenean, izango zen 37, hemen izango genuke 37, 18, eta heltzen gara gurera 39. Beraz, kasu honetan, 39 izango zen zenbaki atomikoa. Eta ja bukatzeko, eskatzen digutena da, hirugarren periodoan, bigarren taldean. Pentsatzen baldin bauzu pizkatxo bat, kasu honetan berriz ere, kasu honetan hirugarren periodoan hau izango zen, eta bigarren taldean. Ari ziren horrelako bat eskatzen. Begiratzen baldin bauzu zein den justo aurrenekoa izango zen 10, hau izango zen 11, eta hau 12. Beraz, 11 eta 12. Kasu honetan beraz, Z berdin 12. Eta honekin ariketa bukatuta egongo zen. Hori bai, kontu handia, ze batzuetan, zelan ez den egin behar ariketa hau. Askotan, hau ikusterakoan, pentsatzen duzuena da, behitu, horrelako akatsak izaten ditugu normalen. Ikusten dugu, laugarren periodoan, idatziko dut, laugarren periodoan eta laugarren taldean. Eta gu zuzenean, pentsatzen dugu, laugarren periodoan baldin bada, konfigurazio elektronikoa bukatuko da 4 eta laugarren taldea denez, badakigunez, ikasi baldin bauzue, jakin guzue daudela S1, hau S2, hau D1, D2, eta horrela jarraitzen dugu. Kasu honetan, beraz, norbait pentsatuko zuen, izango zela 4 D2. Horrelakoak ez dute balio D taldeekin gaudenean, gauzak aldatzen dira pizkat zailagoa da, beraz, ariketa hau egiteko modua ez da hau izango, eta beste bideoren batean jasalduko dugu zer egin behar den horrelakoetan D agertzen direnean.